Lari. Bueno, paiketa batetik abiatuko dalako novela bai, peritu bat izango da protagonista, eta, bueno, gauza asko gertatuko zaizkio Ainoari, esan bezala? Bai, Ainoak ez du bizimudu erraxa. Batetik bere lanak eskatzen dizkio peskizak eta bestelako zereina du, eta gero Ainoak ere badu izakera oso gogor bat, zentzu baten, bueno, ekartzen dizkiona posak eta penak, ez? Eta bai, azken finean peritu bat, behin izan zian irakurle batek bere ustez dela lehenengo peritua ikertzaile moduan agertzen dena, eta seguru munduarekin harreman eduki duen edonor, baita erabiltzaile gisa izanik ere, badaki perituek ikertzen dutela, auto baten kolpea nola izan den, edo da zure etxeko sukaldeko zapaian agertu den ezetasuna zergatik izan den, ez? Kasu honetan Ainoari egozten zaion kasua, hori baino askoz handiagoa da, eta hortxe ibiliko da jira eta bira, ez? Asko izango da ikertzeko, hitz egingo dugu horri buruz, sari mutur asko izango ditu liburuak, besteak beste novela beltza. Bai, hori da, hori zan azken finean hilbeltza bekare muina, novela beltza izatea, eta niretzako izan da aukera bat generoan hurbiltzeko, ordura arte bakarrik irakurle gisa izanaz, pertsona batek gozatu dauena horrek irakurtzen, eta izan da lehenengo aldia nolabait salto hori egin dudana, eta bidean asko ikasi dut, baki topiko bat izan den askotan hori izatea, baina ederra izan da. Bueno, leku berezi baten zuretzat gauz, zeure etxio bertatik, baserritxe bertatik, nora joango gara, beste leku eder bat eramango gaituzu, eta norekin batuko gara gero? Joango gara Otalora jauregira, Otalora ez da edozein jauregi, bere garaian leinuen borroketan Artxabaleta eta Ausaratza auzoko familia aberatsu baten eta indartsu baten etxea izan zen. Erekina bera badu zuarekin zerikusia, ze duela 5 mende errezen guztiz, baita bertako liburutegia ere, eta gero berrereiki zen. Eta gaur egun ezaguna bada da delako Mondragon taldearen formazio lekua, ez? Eta nik liburu honetan nire familiaren adar baten bizipenak kontatu baditut ere, nire familiaren beste adar batek badu zerikusi handia industriarekin, badu zerikusi handia Mondragonekin, eta zentzu hortan ederra egiten zitzaidan bere ere keinua egitea. Eta norekin batuko gara? Batuko gara... Beste lagun bat? Hori da, beste lagun bat, Iban Arantzabalekin, agian ezaguna Euskal Herri mailan Goiena komunikazio proiektuko zuzendaria badelako, niretzat Iban laguna izatez aparte, bada eskualdean egon den saltxa eta perejila, ez? Hainbat kontuen antolatzaile, Elgetan, lehenengo gaztetxean, gero baita ere Espaloia kafean zokian, eta nahi nuen baita honak hartzea antolatzaile bat, ez? Euskal kulturarentzat horren importantea diren antolatzaileak direlako azken finean, kontzertuak, emankizunaen, atzean egon ohi diren gizon emakume guzti horiek, eta horregatik Iban. Mendizale horiek nola erreote ziren? Galdera hasieratik dut barrunbeetan bueltaka, gehiago tokia ezagutu ahala. Eneko mendizute batek eragingo du, liburuaren abia puntu guztia, zute bat egongo da, 3 pertsona hilko dira sutorren ondorioz, 2 ertzaina atxilotuko dituzte sutorren ondorioz, eta egongo da gure protagonista, peritua dena, Ainoa Sanz, zer gertatu dan ikertzeko enkargua jasoko duena. Bai, Ainoari azkenean, konpainia izeneko aseguruetxe batek eskatzen dio, marroi bat argitzea. Ze beretzako oso komplikatu den zerbait da, konpainierentzako berentzat baita ere. Eta horren bidaliko dute, ez ezaguna zaion paraje batera, aezkoara, ikertzera, ea zer pasa den, eta ea nork piztu duen zute hori. Eta, azkenean hori da liburuan kontatzen dena, ez? Ikerketa bada, ikertzaile atipiko xamar batek aurrera ematen duena, eta bidean topo egingo du errealitate beretzako haundi batekin, eta hor jungo da, peskizak egiten, batetik eta bestetik, nolabait, zuaren errautzen artean begira, ea ze egi
aurkitzen duen. Geruz ezberdinak, irakurlearentzat, idazlearentzat bai, eneko, bestak beste testu inguru hori, leku konkretu batera joango gara, eta deskribapena egingo duzu, eta sartu egingo zara herrietan, eta kontatuko diguzu bertako egunerokotasuna zein dan, pertsonaia hori ere eratu beharko zenuen, idazle moduen, eta gupu bai irakurle moduen, hartzen dugu, ez da detektibea, baina antza izango du, eroi antieroia izango da bera, eta bar, eta gero esan dakue, ikerketa, gauza ezberdin asko, ez da? Bai, azken finean, aizkoa familia arrazoingatik ezagutzen duten leku bada, behintzat apur bat, eta nahi nuen bertan girotu eta etxean ikusita entzundako gauza batzuk bertan agertzea, ez? Era berean prekauzio txiki bat hartu dut, eta badazpada irakurleren batek Nabala herria bilatu nahi badu, herri hori ez da existitzen. Ez nolako nahi inork pentsatzerik bere etxe zehatzari buruzari nintzenik edo familia jakin bati buruz, ez? Azken finean nahi duen giro bat hartu orokorrean. Liburua zabaldu eta mapa honekin azten da, ezta? Bertan agertzen dira referentzia geografikoa benetakoak dira, eta Ainhoak hori dana deskubrituko du. Ainhoa, beti izan da Ainhoa, baina Ainhoa asko gondira sortze prozesuan. Ainhoak izan ditu gora berak, nik ere referentzia diferentea junaiz bertan txertatzen, aurkitu arte nolabai figura bat asetzen ninduena. Eta hori gertatu zen, behin Edorta Jimenez elkarrezketatzen ari nintzela hitzen nuberanerako, bera kontatu zidan novela beltza Txanagorritxuren ipuina dela. Eta Txanagorritxuren ipuinean ehiztariak, kasu honetan detektibeak, basoa ezagutu behar du. Ainhoak ez du basoa ezagutzen. Bere handikapetako bat hori da, ez bere arrasatearra da, oso ondo ezagutzen du arrasatea, baina ez du ezagutzena, ez dakizela konportatu behar den landa ingurune baten. Orduan hor sortu nion Jose, nolabait bere laguntzaile rola beteko duen figura, eta hor bai, horria geratu nintzen asetuta, hemen ja bada bikote bat, erronka honi aurre ginaldiona, eta hortik aurrera egia da sortze prozesua askoz arinago eta errazagoa izan zela. Jose, txoferlanak egingo dizkiona, Amerikatik diru barik etorri dana, dinot hemen pertsonaia bakoitzak berea izango duelako. Bai. Ainhoa, atrebentzia espada, zergaitik emakume bat, protagonista? Ez dakit, egiari zor, ez dakit. Beti izan da Ainhoa. Eta pentsatu nuen, banuelan nunbait intuizio bat, ez dakidan agian hitzetara ekartzen, baina intuizio horri kasu egin behar niola. Ainhoa izan behar zen. Horrek jakinak harri dizkit erronka batzuk, eta adibidez zirriborroa pasadi izan dizkedanean hainbat emakumeri irakurtzeko, egin dizkiate ekarpenak, zuzenketa proposamenak, agian emakume batek ez lukela hola edo hala jokatuko, edo agian sartu behar nituela bestelako detaile batzuk. Niretzako, errespetu handiz hartu duan kontu bat izan da, baina beti ere Ainhoa izan da. Josek aipatu duzu, Josek badu iragan ezain polit bat, askotan Euskal Herrian beti indianoak lotzen ditugu jauregi bat eta palmondo bat alboan, arrakasta eduki zutenak, orbaitzetan bertan frontoia eta beste kontu indianoen diruz eraikitakoak dira, baina jakina, Amerikanuak dokumentalean oso ondo azaltzen den bezala, hainbatek ez zuten arrakastarik eduki, askok oso txarto pasa zuten, eta Jose bada horren adibide bat, eta bere iragan guzti hori eta bere esperientzia hori uste du lagungarri zaiola Ainhoari, nolabait juteko tentuz, Ainhoa batzutan oso balabalina da, oso impultsiboa da. Oso idealista da. Bai, bada idealista. Egia jarraitzen, oso ondo daki beran lan egiten bai. Bada idealista, nire asko lagundian liburu bat izan da Raymond Chandlerren eskutitzen liburua, Irati Jimenezek pasazidan horren pista, eta Raymond Chandlerrek oso argi esaten du detektibeak justiziari egiten diola kasu. Ez diola enkargua eman dionari bakarrik obeditzen, justiziari. Ainhoak hori oso barneratua du, berak uste du justizia egin behar duela, eta horrek jakina, horrek batzutan, arazoak ekartzen dizkio baita ere, ze pagatzen diona bat da, baina gero bere bulkada beti ezator bat horrekin. Nire gomendioa irakurri duan azkeneko liburua izango litzateke,
Mari Bistrasen Bentizka liburua. 2021 argitaratutakoa eta 2022 urtean Frantziako liburu saltzaileen saria jaso zuena. 2023an aurten erderara itzulia izan dena, eta Alaskan aurkitzea lur ekaitz baten erdian eta ume bat galtzen da. Bila dabiltzan pertsonaien pentsamenduak erabiliz josi du historia marik, eta puzle baten antzera fitxak banan-banan egokitzen joaten dira, eta atzetik datorren historiotxo bat azaleratzen da. Batzuetan, errealitateren atzean gauza gehiago izkutatu daitezkela erakutsi nahi dugu idazleak, eta askotan pertsonaren baitan ekaitzeko okerrena egon daitekela adierazi. Niretzako harrapatzen duen historia horietako bat. Eneko nondik hasten zara? Dinot, hasiera bat dakozu? Esan duguna, testuinguru bai jarriko diegu, kokaleko bai jarriko diegu, ikerketa bat dau, pertsonaia asko egongo dielako, esan dugu, Ainhoa aipatu dugu, eta Jose laguntzailea aipatu dugu, baina Felix eta Julianen etxera joango da ostatu hartzen, herritik pasatuko zaizkio laguntzazke pare bat emakume, ibiliko daratana Rosa, abokatua, gure hartzainak, garatanaiak, Tomas beste hartzain bat ibiliko dalako ikerketa egiten, zenbat pertsonaia ezberdin, zelan hasten da hau idazten bat? Mapan zer dau? Ni hasieran hasi nintzen modu baten egiten, zela eskema bat, klasiko bat, horrelako mapa kontzeptual moduko bat, eta gero kontutu nintzen ez zidala balio. Eta kasualitatez, Karmele Jaiori irakurri nion berak nola sortzen dituen bere lanak, eta Karmele Jaiok esaten du lehenengo utz egin behar zaiola sormenari, lehenengo idatzi egin behar dela, eta ostean, hasiko zarai apur bat egin duzun hori ordenatzen edo horri zentzu bat topatzen. Eta kasualitatez aurreko astean Xeber Mendiguruen ere antzeko zerbait entzun nion berazkenengo liburuen aurkezpenean. Sortu dituen pertsonaiek denek dute funtzio jakinen bat. Edo da ikerketarako datu bat ematea, edo da koartada bat eskaintzea, edo da besterik gabe testuingurua hobetu ulertzen laguntzea. Hora nolabait hasieran hainbat ari edatzen dituzu, eta behar duzu nolabait ari horiek izten lagunduko dizkizuten pertsonak, ez? Eta horrez gain, eskoa jakina ezin da dena kabitu liburu baten, baina alegindu naiz behintzat ezagutzen duan errealitate horren mosaiko txikitxo bat azalerazten, hori izan liteke kanpotik doan batek ezagutu alduena. Irakurleari, zer eskatuko diozu? Irakurleari zer eskatuko diodan, nik uste dut aukera bat ematea, eta gero gustora badabil jarraitzea eta bestela gustea. Uste dut gozamenetik irakurri beharreko liburua dela, eta zentzu hortan, ez da izaten erraza askotan lan eta gero gauez mesanotxean liburu bat hartzean, nekatuta gonoik gara, baina norbaiti lehenengo horriak norbait zerbait piztu badiote, aukera txori ematea eta gero ja gozatzea. Eta ez bada gozatzen, egian ez da beretzako estiloa eta ez da zer gertatzen. Sartu ikerketan, jolas dezala ez da, detektibe izaten bai. Bai, nik asko gozatu izan dut nerabetan, gaztetan, irakurle bezala pista jolas horiek egiten, ez? Eta beti ahalegindu izan naiz, ea ezin izan den, zergatik, motivazioak, eta hori gustoko duenarentzat uste dut emanaldiola hainbat ordu, zentzu hortan gozatzeko, ez? Eta gero baita ere nahi duenak ezagutu landa eremuari buruzko apurba gehiago, badira obra referentzialak, beti izaten dute, baina askori buruz xamarren etxera bidean dago, baina, etxera bidean ez gain jakin minen bat egon ezkero, bagian zuak errekoz baluk ematen dizukera. Dokumentazio lan hori, lehen esan didazu, abokatu batek, portxu bete paitea egiteko estenetan lagunduteko, orain aipatu didazu, peritu bat, noski, peritua dalako, zuhiltzaileekin egon zara, etxien hartzainak osabak. Eurekin berba eginda, desan duzu, ingurua ezagutzen duzu, zeuen familiko kontuak bekarri dituzulako, dokumentazio lan asko dago hemen bai, dinot, eneko eskaintzen den informazioa ona izan behar dalako. Bai, Humbertokok esaten zuen, novela historiko batein kasuan, jakin behar dela 110 erakusteko, ez? Jakin behar duzu nolabait hanka esartzeko modu nabarmenean, ez?
Kasu honetan, gauza asko zuk esan bezala etxetik etorri zaizkit, eta umetatik nolabait ezagutu ditudan bizimoldeak, egoteko modua, mugitzeko modua, gorputzak dira. Eta gero, ez nuena ezagutzen, irakurri eta jendea elkarrizketatu egin dut, eta horrek eman dit nolabait bestelako begiradak, ez? Eta denek izan dira oso aprobetxagarriak, batetik, Ainoaren pertsonaia peritu bat izatera oso xehetasunen zale da, batzutan gehiegi, baina karo, peritu bat oso zehatza izan behar da, zehaztasuna da bere ofizioa, hona Ainoak eskatzen zidan gauza batzutan oso zehatza izatea, eta gero bestalde, adibidez, abokatu horrek lagundu dit, epaitegi baten ze usaimen dago, usaintzen da zerbait, zelan da sentsazioa, nolabait liburutan irakurri ezin den guzti hori kontatuko dizu norbait, ez? Eta Zultzaien kasuan berdin, ez? Iristen zenean zute batera, zer da egiten duzun lehenengo gauza, ze? Adibidez, txorda bada, baina nik uste nuen Zultzaia etxeetan ari musikala zegoela. Junitzen Iruñera, hango Zultzaia etxera, eta lehenengo gauza zaten, ari musikala, ezin da egon ari musikalik. Guk alarmak entzun egin behar ditugu. Ostra, bale. Horren hau ezin dut esan, baina bai dago janari usaina. Eta hori, guk hemen jan, afaldu, dena hemen egiten dugu, gu hemen bizi gara hori bai da ezaugarri bat Zultzaia etxetakoa. Holako detaiek interesatzen zitzaizkidan nolabait inkorporatzea, aprotusten duelako horrek ematen ziola sinesgarritasuna, uste dut, detaile txiki horiek direla importanteak. Aukeratuko dut, Henning Mankellen, Balander sagako Kurten aita, grazia asko egiten pertsonajea dalako, baduela marmarti umore bat, identifikatuta sentitzen naizena, eta bizida, berak nahi duena egiteaz. Bere etxen bizida, eta pasatzen du, bizi osoa, kuadro berdina egiten, basoiarrarekin, edo basoiar gabe, baina beti paisaje berdina, eta niri gustatuko litzea. Pixkat anitzagoa izatea, baina nahi dudana egiteaz bizitzea. Eneko Aizpuruaren Bidasoan gora liburua aukeratu dut. Batetik, geografiagatik, niretzat berezia delako, baina bereziki kontatzeko modua eta bertan jasotako istorioak eta idazkera harrapatu nahuelako izugarri berezia zaite liburu hori. Haunitz markatu nahu eta iruditzen zait, guziz gordean joan zaizkigun historia eta istorio zatiak biltzen dituen liburu bat maisulanez idatzia dela eta aldi berean agitzi xilpean gelditu den liburu bat, gozagarria. Ez dakit maderikatua den, nik esango nuke gehiago atzendua edo pixkat aztu oharkabean pasatutakoa da Urtzubi aurreren izenik gabeko lurrak. Da ipuin liburu bat, eta iruditzen zait hori, nahiko arkabean pasatu dela euskal literaturan, gaina pixkat ezberdina delako, jotzen duelako alde fantastikotik neurri batean, eta agian gertatzen zaio pixka bat, hori, nahiko arkabean pasatu diren beste ipuin liburu batzuekin bezala, Xani Diarten, Teresaren Mendekua edo Santi Leoneren Listor mutanteak, hori, gaur egun nagusi den errealismotik kanpo geratzen direla eta hala ere oso liburu onak dira. Edariaren bila altxatu zenean ikusi nuen zer zen beragandik erakartzen ninduena, estimua eta jakin mina pizten zidana. Eskerren atalean lagun asko eta izen asko, eta bestak beste Iban A, Angoitik, Elgetatik itxasoa ikusten da. Iban Arantzabal, ze moduz? Ondo, ondo. Bueno, liburua irakurtzen lehenengotako lagunetako bat? Bai, eta baitxe hostien feedback ematen baite. Bai, lehenengotako izan nintzen, Bai, egia da, Iban irakurle fine dela, eta zentzu hortan lagunei eskartzen jakin bezala, basan zuzten niri, Gustau Jat, hause bestie, baina orokorrean beti da eskar honeko eukitzea laguna gertu egiten duzun horri buruz, bigarren iritzi bat emuteko. Bazara, generoaren zale, novela beltza,
Ez naiz oso genero beltzale, gutxi irakurri dut olako kontuetan, baina honek badauka beste komponente bat, eta da barberena generoa daukala berakin, eta ez da bakarrik novela beltza, bada beste zerbait ere, eta lagun batek idazten duenean gutxiena da irakurtzea, eta kasu honetan irakurri eta gozatu eskero, ematen du bestelako plus bat, eta nik hori eskertu izan diot, lagun ditudan idazlei bai behintzat, eta kasu honetan enek hori izta. Liburutik gehien zer gustatu zaizu, Iban? Harritzeko daukan kapazitatea nik uste dut. Ez dugu spoilerrek egingo hemen, baina badauka hori, bukaeran, baina ez bukaeran bakarrik. Ez daterako ni oso deseroso nengoen peritu izate horrekin hasieran. Baina niretzako peritu bat beste gauza bada, ezta? Eta ikusi nuen, perituak bazuela zer esana, bazuela nola esana, esaterako, Ainoa ikusi dut, egiaren bila dabilen pertsona imperfektu moduan, ez da. Edo eroi-antieroi papel horretan, oso gustoko izan dut alkolarekin daukan harremana, eta uste hori ere zukutzen dela hor, edo... Arrasatearra, geure adin bueltako izango da, hau, testu inguruan eta bere... Izango da. Atzera doan pentsamendu guztietan bat egiten dugulako berak sentitzen duenarekin. Bai, eta norbera ere sentitzen da gauza batzuetan berarekin, ez da? Eta berarekin badoa liburuan aurrera, eta uste dut, hori genialidade txiki bat badela behintzat, ez da? Ni novela beltza irakurtzen dudanean beti detektibe batekin nago, eta hau ez da detektibe hori. Da peritu bat, guk ezagutzen ditugun peritu guztien bestelako peritu bat, ez da? Eta ni horrek hasieran grazia egin zidan, hasieran, esango nuke, sinisgarri izateko ere muga batzuk ere bazituela, baina gero eta sinisgarriagoa da, eta bukatzen du, pertsona maitakor bat izatera. Korratzen naiz, justo lehenengo perituarekin egin nuen elkarrizketa dokumentatzeko, hark esaten zidan, inoren etxera sartzen zarenean, beti oso kontuz aritu behar zarela, oso xuabe, zenaiko egoera violentoak izaten dira, ezerosoak, eta Ainoa justo kontrakoa da. Ainoa sartzen da askotan lekutara elefante bakatxarrerian bezala. Eta horrek egiten du beraren maitagarri batzutan, ez? Bere imperfekzio horren barruan, esaten duzu, Ainoa da urakan txiki bat. Bai, eta indartzua da, eta berbalapikoa da, eta esaten du segureni burura datorkion lehenengo gauza, zorrotza ere badela esango nuke. Eta alde horretatik oso pertsona interesgarria iruditu zaite emakume hau sartu da niregan, eta ni sartu naiz emakume horrengan ere, eta uste dut, literaturan hori lortzen denean, errezago jaten direla horreak aurrera, eta gozatza ere beste modu batera egiten dela. Esango nuke, nire diruz erosi nuen lehenengo liburua, Susa argitaletxeak kaleratu zuen Vladimir Mayakovsky poeta sovietarraren itzulpen bat, haren poemen antologia lodi bat, Koldo Izagirrek euskaratua. Mayakovsky ezagutu nuen zarauztar kuadrilla batek, tartean Jon Benito edo Gari Berazaluze, sortu zuten Vladimir izeneko aldizkari bat, 80ko hamarkada bukaeran. Eta, Jon Benito Urruzuno literatur lehiaketatik ezagutzen nuen, elkarrekin izan ginen bidaian Europatik, eta antze deskubritu nuen, ez bakarrik Mayakovsky, baina baita Mayakovsky ere, eta antze maite mindu nintzenaren poemekin, eta uste dut, bigarren eskuko liburuak saltzen zituen azoka batean, erosi nuela poemen antologia hori. Esango izkizut, batetik, Henry Bengoa Inventarium, Bernardo Atxagaren liburu artefaktua, ezta? Niretzat berezia da, uste dute gero eta gutxiago kaleratzen direla horrelako liburuak. Badute, hemen liburutegian daukadan edizioan badago CD bat ere bai, eta bertan grabatuta daude kanta batzuk, eta poemak, eta halakoak, ez? Eta iruditzen zait, liburu berezi bat, eta horixe, asko gustatzen zaizkit, generoak zeharkatzen dituzten halako liburuak, ez? Berezia da Sarah Kane'en edizio bat daukat bere lan guztiekin, obras kompletaz deitzen da, gaztelaniaratuta,
eta bertan jasotzen direa, Sarakein dramaturgoa oso bizitza laburra izan zuen, oso gazterik egin zuen bere buruaz beste, baina 5 antzeslan idatzi zituen eta film labur baterako gidoi bat, eta hor jasota daude denak, euskaraz ere zuz argitaratzeko ganbila bilduman argitaratu zituzten pare bat, baina kasu honetan hemen gaztelaniaz guztiak daude liburuan, eta oso dramaturgo interesgarria iruditzen zait, oso basatia, oso gordina, eta gauza oso interesgarriak eta gai oso interesgarriak jorratzen dituena. Eta azkenik, aukeratuko dut ezinbesteko oso garaikide bat, Elena Olaberen Keinura itzuli, poema liburua, oraintsu kaleratu dena. Ezinbestekoa iruditzen zaidalako, batetik poesia ezinbestekoa iruditzen zaidalako, nire bizitzan eta mundu ulertzeko. Eta ezinbestekoa iruditzen zaidalako gazteak irakurtzea, eta gazteek esateko daukatena irakurtzea. Nolabait, Keinura itzuli honetan gai soilak topatuko ditugu, gai unibertsalak, baina gazteen eta gazte baten kasu honetan begiradatik, ez? Oso interesgarria iruditzen zait nola sortzen ari diren, ez? Eta nola plazaratzen ari diren gero eta gehiago, ez? Poeta gazteak, ez dakit, Leire Vargas, Oiana Arana, edo Libe Goitia adibidez, ez? Eta, kasu honetan, geratuko nintzateke, bat aukeratzea arren, ez? Labealdi horretatik, Elena Olaberen Keinura itzuli horrekin. Ez diot inori uzten liburu berezi bat, oso ale gutxi daudenak eta agortuta dagoena, Martxel Mariskalen Me llamo Ezequiel y así será siempre, 3 argitaletxeak kaleratu zuen. Badakit horixe, liburu hori daukan jendeak altxor moduan gordetzen duela, ni naiz privilegiatu horietako bat, eta, liburu berezia dau ere niretzat, nahiko gazte irakurri nuen eta asko inpaktatu ninduen, oso liburu gordina da ere bai, eta, hitz egiten du, esango nuke, gaur egun ere oso bogan dauden gaien inguruan, eta, gaztetasunetik idatzitako, gaztetasunaren inguruko zera bada, eta, buruko osasunaren inguruan ere hitz egiten du, eta, liburu berezia da, eta noizbait norbaitek eskatu izan didanean, jarri izan diodan baldintza da, irakurtzeko utziko dio dela, baina etxera etorri behar duela, da, etxetik ezin dela atera liburu hori. Esango dizut Silent Block izeneko liburu bat, argazki liburu bat da batez ere, baina gero badauka bukaeran Mir Muratet argazkilari frantsesaren argazkiak ditu hasieran, eta gero bukaeran David Cayley kazetari kanadiarraren artikulu luze bat, Ivan Illich, filosofo austriarraren ideia batzuk berreskuratzen dituenak, Cayleyk kazetariak bere artikuluan hori Illichen pentsamoldea ona ekarriz, 20. mendean idatzitako kontua dira, baina ematen du gaur egunerako oso egokiak direla osasun publikoaren inguruan, kontrol sozialaren inguruan eta halakoak, ez? Eta liburu hori, eta hemen apal zati bat ere badaukat azken aldi honetan, Bizi Faktoria antzerki taldearekin egin dugun kale ikuskizun, azkeneko kale ikuskizuneko gidoia prestatzeko, Asfaltoaren azpian euria izena daukana. Horre erabili ditugun liburu asko, eta horietako bat izan zen Silent Blocks hau, argazkiak eta testua, biak elkarrekin dakartzana. Aipatu dugu lehen, hilbeltza, beka, bezalakoen laguntza, eta esan duzueneko, hemen antolatzaile batek erraizule laguna izateaz gain. Iban, ze garrantzitsua be bai, oinarriak jarri, sortzailei, kasunetan basabiltz tokiko men goienan arduradun, esateko daukanari apurtxu bet bideak zabaldu, ezta? Erraztu? Bai, plaza moteko modu bat, ezta? Ni antolatzei izan naiz ez dakite sortzetik edo zer. Batzuk balio dute literatura egiteko, nik ez.
eta beste batzuk inguruan gabiltza, gustatzen zaigulako, eta plaza eskaintze horri ematen diogu garrantzia literaturan, edo musikan, edo itzaldigintzan, edo apartekoetan, ez da. Nire idatzizkoa txostengintzara murrizten da, eta inoiz kazetaritzara ere. Baina uste dut hor badagoela hirukote bat edo ondo funtzionatzen badu, batak besteari ematen diola eta horren elkarra eragina badukala, ez da. Eta da, sortzaileak, izan musikari idazle edo dena alakoa, sortzailea gustora badago, da antolatzailea gustora egoteko baliabidea jartzen dizkiolako. Eta sortzailea eta antolatzailea gustora badaude, ikuslea, publikoa, irakurlea, dena daude gustora. Eta hirukote horre funtzionatzeko antolatzailea berriro gustora egon behar da, eta berriro segi, ez da. Eta uste dut hirukote hori apurtzen dabiera maiz, ez dago sortzailea faltarik, sekula baino sortzaile gehiago dituela esango nuke. Ikusleak ez daude horremeste, eta behiratu beharko genituzke arrazoiak, eta arrazoietan bat segurenik antolatzaile faltarena da. Uste dut hori profesio bat ere ez da hortik dirurik irabazten, nahiz eta asko irabazten den, asko irabazten den, baina falta da hori, nik uste dut falta dela. Bai, eta justo aurreko batean, Oian Arana Eskoriatzarrak esaten zidan, zelako importantea den zu nonbaitera zoazenean ikuskizun bat egitera edo bertzotan egitera edo ez dela dena dirua edo baliabide ekonomikoak, baita da harrera egingo dizu norbait, atendituko zaituen norbait, nola baiteko bestelako behar, ez dakit emozional deitu, baina hori ere asetuko dauen jendea, ez? Eta egia da, ni pena handiz bizi dutela duela 20 urtetik honaz eskualdean bertan zenbat gaztetxetan antolatzen ziren gauzak, zenbat elkarte zenuen aktibo, eta horien asko jundire itzaltzen, nahiz eta badauden salbuespen nahiko nabarmenak, baina orokorrean junda ingurune oso bat apaltzen, da uste dut buelta erdi ematen merezi duela, ez? Ados nago sormena momentu hon baten dagoela, ez dago ikusta besterik ez dunago kasokarako ze kalitateko disko eta liburuak aurkeztuko diren itzulpenak ikaragarria da. Baina bestalde, gurea bezalako kultura batek ezinbestekoa du hilbeltzan beka edo hilbeltza elkartea bezalako jendea, ez? Jende voluntario maitasunetik eta plazeretik antolatzen duen hori, eta bada nolabait aukera aprobetxatzen nuen baita ere hori errebindikatzeko, ez? Jende horren garrantzia. Kaixo, niagoa naiz eta festa liburua gomendatzera nator. Eleberria Sofiarekin hasten da eta laburki aurkezten digu. Bere fisikoa, gustuko gauzak eta bere laguniko berena, Andrea. Hortik aurrera kontatzen digu nola bilek joaten diren anaia elortzen festa batera. Eta han, Sofia, sexualen remanak izaten ditu Iban elortzarekin. Hortik aurrera liburua kontatzen digu nola Andrea festako garagardo banatzaile bateta Sergioz maitemetzen den. Eta nola Sofia aurrun geratzen den festan izandako harremanen ondorioz. Liburua irakurtzera gomendatzen dizuet. Horrelako egoera batean aurrean nerabe bat nola senti daiteken jakitzeko. Beste bat arte. Bueno, azkenien kultura izateko era guztia da. Nolakoak bihurtu garan kirola egiterakoen kultura da. Gaur egungo izaera kulturalaren parte. Baina kultur transmisio hori horren beste interesatzen zaidan gaian niri esate baterako. Ze garrantzitsua kilometro zeroko komunikabideetatik egitea, kilometro zeroko liburuetatik eta literaturatik egitea. Azkanien, munduan bizi gara, munduko hiritar gara, munduari begiratzen diogu, baina purtsuet geuretik, ez da? Ze garrantzi dauka? Kilometro zeroko literatura horrek eneko eta kilometro zero horretako edabide batek. Nire kasuan liburu honetan gertatzen zait 0 kilometroko hori oso arrasatetik abiatzen dela, ez da? Baina konturatzen naiz 0 kilometro izan beharko litzatekeela ere trama kokatzen den leku hori, baina ez dela horren beste, ez da? Eta konturatzen naiz liburu honekin ere, eta fustigatzeraino, esateko tronista hitza nola dagoen niretzako osan normalma moduan, eta zenbat hitz dauden liburu honetan esaterako, hortxe ondoan, erabiltzen dituztenak, eta badaude liburu honetan, moxalki, okurritzen zaizkit batzuk, ez da? Eta ez dira nireak, ez daude nire ondoan. Eta benetako 0 kilometroa hori da, eta ez telebosteko tronista, ez da? Eta bai, horrekin amorratuta ere bilin naiz liburu honekin espentsa, pertsonaia oso bat bera ere bada lekua, ez da, kasu honetan horbaitz, eta inguru hori guztia ez da. Eta niretzako ez da hain gertukoa.
beharko lukeen besteko gertuko ez bintzat. Ni adibidez, liburu idazteko orduan asko harritu nauzela irakurle batzuk postu diren, imaginatu ez, Eskoriatza aipatzen da liburuan, ez? Edo Aretxabaleta aipatzen da liburuan. Eta harridura horrek berak zer pentsa eman diot, ez? Zergatik ez da liburua kokatuko Eskoriatzan edo Aretxabaletan edo Arrasaten, ez? Zergatik dana kokatu behar dugu Donostian, Iruñan o Berlinen, ez? Eta uste dut, askotan ia topikoren errepikatzen dugun hori, ez? Lokala eta unibertsalaren arteko joku hori, Irutzajat importantea dela momentu baten begira, gu kontatuko dugu historia bat, ingurune baten, baina ni ziur nau mundu mailan landa eremuko jende askok kode berberak partekatzen dituela, eta hau irakurriko balu berdin zaite, bada Jofeko edo Irlandako nekazari bateko, baserritar batek, gauza asko identifikatuta ikusiko zukela bere burua, ez? Eta hor dago baita 0 kilometro horren bertutea, ez? Egileak sorkuntzarekin bizi izandako krisi batek eman zion lehen taupada liburuari. Orduan konturatu baitzen arrakasta zela benetako arazoa. 11 pertsonaren gana jo du iritzi bila. Zer beharko daba arrakasta lortzeko? Bi protagonista nagusi dira eleberri honetan aurkituko dituzunak irakurle. Galo nortasun handiko gaztetxo protagonista narratzailea eta aurrean bere aita. Tartean, urregarria zein maitasun egarria. Mendekua? Gazte garaiko oroitzapenak bidali zizkion aitak itxialdi garaian usueri. Eta honek, ahoz zeukaten txinpartaura idatziz mantendu zezaten ariketa eginez sortu du liburua. Inguruko beste askoren kontakizunez hornitua. Begoña Durrutirenak dira marrazkiak. Hemen bizkarretara daukadan Otalora jauregi honek hainbat bizialdi eduki ditu. Hasiera batean gerrarako sortu zen. Ondoren zute bat arteko jauregi izan zen. Baita ere baserri 3 mendez. Eta gaur egun Mondragon taldearen hezkuntza kooperatiboko egoitza da. Nahiko nuke eta desio dut landa eremuak ere Otalora jauregiek bezala jakite egokitzen garaiek eskatzen dutenari. Eta baita ere besteok gizarteko gainontzeko ematea landa eremuari merezi duen garrantzia. Badator erreleboa, naizta ni saiatu nazen novelan desagertzearrari den mundu bat deskribatzen, ziur etorriko direla narratiba berriak, pertsona berriak, eta hori nire begiz ikustea nahiko nuke.